Berria FM. Berriako podcasten lista. Berria FM. Berria FM. Bueno, ya nola esplikatzen dugun hau. Umore puntu batekin bai ezta, eta aitortu beharrekoak aitortuta. Hortaz, gure despistea aitortuta hori zamaita, gertatu dena. Bai, zertarako engainatu. Baina, hori bakarrik ez, eskerona ere adierazi beharko diogu, berak jakin gabe ere despiste honi konponbidea ematen lagundu digunari. Eta, hori ere kariñoz eta amore puntu batekin, ez, Uxue? Egia da, alako dramarik ere ez dela hemen, hori esan da. Ez, eta nik defendatu ditut ospakizunetarako beti dela momentu ona, beraz... Venga, orduan storytelling moduko bat eginen dugu, horrela esaten da, ez? Alegia, gertaren bildumatxo bat, errepaso bat eginen dugu, esateko zein den gure despistea, baina batez ere, zein den gure poza. Horea. Kasualitate batek piztu du hau. Kasualitate baten ondorioz aurkitutako detaile batek egin digu ohartarazpena. Eta hau jakizue egia dela, Ez dago fikziorik. Joan den astean, ari nintzen noizean behin egin ohi dudan bezala berriaren webgunean podcasterako gaiak bilatzen, eta horretarako ez dakizuen entzat, bada alako botoi bat, eskuineko parteko zerrenda batean ageri dena, feminismoa izenekoa, eta hori sakatu, eta beste leio bat bistaratzen da ordenadorean, edo, sakelakoan berdin, eta hor daude bilduta, bai batetik feminismoarekin nolabait lotuak diren albiste erreportaje eta elkarrezketak, bestetik ageri da hor nonbait zuzenean Berria FM-ren ataletara jotzeko aukera, eta ageri da gainera feminismoa aipatu edo jorratzen duten iritzi artikulu zerrenda bat ere. Berrienak, freskoenak ageri dira hor nabarmenduta. Eta hala non hor ikusi nuen Arantza Gutierrez Pazen artikulu bat. Izenburua zuena, genealogia feminista. Eta pentsatu nuen nire kolkorako, hau, eskapatu zitzaidan ze enuen bere garaian irakurri. Noiz eta martxoaren 8 orduan plazaratu baizen artikulu hau Berrian preseski, eta berandu, baina klikatu nuen zer zioen ikusteko, orain. Diagonalean lehenbiziko begiratu eman, eta Berria FM aipatzen duela ikusi. Eta pentsatu nuen orduan, ia Arantzak zer dioen gutaz, edo ez? Eta jode. Eta hor zegoen sorpresa. Hor zegoen sorpresa, ze Arantzak hause zioen hitzezitz. Hainbat eta hainbat irratsaio aipatu ondotik, hau zioen. Irratsaio hoiei gehitu behar zaizkie podcastak. Horien aitzindaria izan zen Berria FM. Laster 100. atala argitaratuko du. Eta hori zioen martxoan, eta oraino hartu gara. Bai, hori da kontua, nik hori ikusita esan nuen zer, eta ero moduan hasi nintzen bila, ea zenbatgarrena ote genuen orduan hau, edo, behintzat nahi nuen jakin, ea pasea genuen 100 saioen langa. Guk eta noski gure aitzindari Maider Galardik den dena gehituta, Bai, eta esanen dugu zorrotzak izan ginela, edo zinela, ze zuk saio guztiak zenbatu zenituen, banan-banan, datua baiestatzeko, eta orduan bai esan zenidan, Itziarrekin grabatu genuena zen 100. Bai, hori da, Berria FM dagoeneko, 100 aldiz plazaratu da, Berria FMek bete ditu, 100 saio, eta literatur kanonari buruz egin genuen hori izan zen 100. Itziarri Ugarte Irizar gure lankidearekin, eta guk ez genekien. Ja, eta ze gutxigatik. Beraz, hori segure aitorpena, ez ginela garaizo hartu, baina orain badakigu, eta sinetxita gaude ez dela berandu nabarmentzeko, ze, gainera imperfekzioa aldarrikatzea ere bada feminista, ez? Guk 101. ospatuko dugu, zergatik ez? 101. ez da inberandu, eta 101. ere ez alda ospatzeko moduko, ez da, zer eginen diogu, orain behar dut, listo. Hoxe, eta, igual aprobetxatuko dugu bide batez Arantza Gutierrez Pazi eskerrak emateko, ze Arantza espero dugu hau adituko duzula, eta bestela,
ea esaten aldizugun zuzenean inoiz, baina eskerrik asko. Eskerrik asko eta musu virtual bat hemendik. Hori da. Eta bueno, Uxue, badakit badazpa bakarrik deskargatu dugula, baina nik uste baietzu, ez? Igual sartu dezakegula audioa. Venga. Bai, ez da, behin memoria ariketatxo hontan sartuta. Ongi etorri beraz Berria FM-era. FM hori izan liteke efemerideak pilatzeko joeragatik, frekuentzia modulatuaren FA eta MA, baina horren guztiaren gainetik, saio feminista bat egiteko aleginetan izango gara hemendik aurrera, 2 astean behin, asteazkenetako zitan. Horixe ba, Berria FM, berriaren podcast feminista. Gelitzeko etorri gara, eta ez gatoz apureske. Haize polita flashbacka. Mainerri ere igual bidaliko diogu musu bat, ez? Bai, Hemendik. 2 eta 3 ere bai. Hori da, eta, bueno, beitu, biztan da denborak arrazoia eman ziola Maiderri, gelditzeko etorri gara, zioen, eta bai, alaxe egin dugu naino. Berria FM. Berriako podcasten gisa. Berria FM. Tonua honezkero apalduta, akaso gogora ekar genezake urteotan guztiotan askotariko gaiak jorratu ditugula, eta ezinbestean, baina hala behar duela jakinik, determinazio zala erabakita, sarri egin diogula tokia besteak beste biolentziari, bortxa matxistari. Izatez, are gehiago, podcastaren lehenbiziko saioak, 2019ko azaroan plazaratutako horrek honela zuen izenburua, bortxak zeharkatuta. Ez dugu guk nahita bilatu kointzidentzia, baina hala gertatu da, eta gaur ere indarkeria matxistei begiratuko diegu. Hori da, indarkeria matxistei eta batez ere indarkeria matxisten erreparazio prozesuei. Mugarik gabe elkartearen ikerketa sakon batek eman digu abia puntua, indarkeria matxisten 4 erreparazio esperientziaren azterketa sakon egin baitute, gogoetak bultzatzeko, ikasteko, lanketak gizarteratzeko eta aurrera begirako urratsak inspiratzeko. Eta ez da diagnostikoa soilik, aurrerantzean urratu beharko bideetan lagungarri izan dadin nahi dute. Eta guk ere ikasi nahi dugu, eta horretarako jo dugu haien atea. Joana Etxano, kaixo, ongietorri Berria FM-era. Kaixo, eskerrik asko gonbidapenagatik. Oraindik ez dugu esan, baina hoxe da ikerketaren izenburua. Orbain kolektiboak indarkeria matxisten erreparazio esperientziei buruzko ikasketak. Eta azalduko dugu 4 erreparazio esperientzia zehatz aztertu dituzuela, batetik Andoaingo udalak indarkeria matxisten aurrean garatutako erreparazio ikuspegia, bestetik jai giroan sexu eraso bat pairatu zuen emakume baten akonpainamendu eta erreparazio prozesu antipunitibista, hirugarrenik indarkeria matxistak bizi izan dituzten emakumeen osatze kolektiborako kintsugi proiektua, eta azkenik Manuela abortuaren kriminalizazioengatik zigortu zuten emakume salvadortarraren kasua. Joana, mugarik gabeko kidea zarela esan dugu, besteak beste, eta ongi ezagutzen dituzu ikerketa honen nondik norakoak, haren jatorria eta helburuak zeintzuk diren azaltzeko eskatuko dizugu lehenik eta behin. Zerk eraman zintuzten ikerketa hau garatzera? Bueno, mugarik gabe badaragu denbora dezente, marka luze bat baino gehiago, indarkeria matxisten inguruan lanean, ez? Ikuspegi eta lan desberdinak egiten. Eta, bueno, azken boladan, indarkeria matxisten erreparazioaren inguruan ibili gara, bai hausnartzen, bai praktikatzen aldenean, eta beste askok egindako aurretiko lanaren inguruan ezagutzen eta ikasten. Eta, bueno, ikerketa hau burutu dugu, bueno, ikusi, aipatu dituzunez, 4 esperientzia oso desberdina dira, eta horrela hautatu genuen, indarkeria matxistak guk pluralean ulertze ditugulako, hau da, indarkeria matxista anitzak edo mota askotakoak gertatzen direlako, eta espazio ezberdinetan bai burutzen direlako edo jasotzen direlako, eta erreparazioa ere indarkeriak beste anitzak izan daitezkelako, ez? Eta orduan gure autua izan zen 4 esperientzia oso anitz aukeratzea, egiteko pixkate hausnarketa hau. Batzuk instituzioetatik burututakoak, besteak eragile sozialak bultzatutakoak, batzuk arlo judiziala edo auki dutela ibilbide judiziala izan dutenak, eta beste batzuk antipunitibistak
bideratu izan direnak, ez? Ibilbidean aldaketa asko egon zirenak. Eta, bueno, hau nahi eta gero parte hartu duten emakumeek bizi izandako indarkeriak ere bai oso anitzak izan dira. Eta, bueno, hori, esan bezala, hau erabaki bat izan zen, ikusteko ere bai, egoera desberdinetan, gauza desberdina, erantzun desberdinak eman behar direlako eta eman aldirelako ere bai, ez? Bai ikusita zein aukera eta zein muga ditugun reparazio prozesuak martxan jartzeko orduan. Beitu aniztasun hori nabarmentzeko ikusi dugu, jakina zuek indarkeria matxista ez, indarkeria matxistak aipatu dituzuela, ez da une oro txosten honetan, eta hori ikusi dugu bai aldi honetan, orbain kolektiboak izeneko txosten honetan, baina baita zuek aurretik jorratu dituzuen beste lanketa batzuetan ere, ez da, izan ere orain hau dugu izpide, azkeneko hau dugu izpide, lau esperientzia hauek, baina aurrez eman zenituzten esatera baterako 2017an asfalto arteko loreak izeneko txostena horre erreparatu zenioten, violentzia matxistei 2021an bizitzeko eta eusteko korapiloak izeneko eman zenuten, hau bide baten beste urrats bat da ez da zuenean, Joana. Bai, hori da, guke, hasi ginenetik indarkeria matxistaren aurkako kanpainan, 2010an ja, guke planteatzen genuen indarkeria matxistak pluralean, esan bezala ez, oso era desberdinetan adierazten direlako eta inpaktuak ere bai oso anitzak direlako. Eta pluraltasun hori ikusgarri egin nahi genuen, ez? Ez ditugu nahi danak maila berean jarri, ez ezerrez, baina bai ekarri gurera ekarri, ez? Oso anitzak direla eta azkenan kausak izaten direla oinarri partekatua edo, baina egoera desberdinei ere bai erantzun egin behar zaiela. Txosten honetan ikertu dituzuen kasu zehatz horietako batean sakonduko dugu berehala zurekin, baina aurretik ikerketaren marko teoriko de kontzeptualari pixkat gehiago erreparatu nahiko genioke, hori ere zabal jorratu duzuelako txostenean, eta azaldu duzuen kontzeptuetako bat edo erreparazioa da, horixe baita lan honen ardatz nagusietako bat, baina oroar erreparazioa bera zer den edo zerk behar luken argi dagoela esanen zenuke, jendeak orokorran ezagutzen du kontzeptuaren esanaia edo oraindik badago olako nasketa bat edo. Bueno, nik uste dut ze askotan igual ez daukagu argitasuna, baina erreparazioaren kontzeptua nazioarteko zuzenbidean edo oinarrituta dagoen kontzeptu bat dela eta igual zabalduago dago bai ez dakite gatazka armatuen inguruko edo horrelako inguruko giza eskubideen urraketa zorrotzak daudenean, hor jendeak erreparazioa ulertzen du gehiago, ez? Indarkeria matxistetan aspaldia sartu izan da, araudi desberdinetan, hemen Euskal Autonomia Erkidegoan badago jasota ere indarkeria matxisten legedian, berdintasun legedian, daukala kapitulu bat honen inguruan, baina igual ez dago hain zabaldua edo hain barneratua jendarte mailan. Eta gero erreparazioa igual ulertzen edo entzuten dugunean, askotan burua jotzen zaigu arlo juridikora bakarrik, ez? Eta ez horren beste arlo soziokomunitariotik edo beste, bakoitzak gure rol edo paper horretan, sozialean, begai ze albide edo ze aukera ditugun erreparazioa lantzeko, ez? Eta, indarkeria matxista bat bizi izan dugunean ere, ez diogu pentsatzen, ez diogu geure buruari galdera egiten zer izango litzaken niretzako erreparatzaia, edo zer izan daiteken niretzako erreparatzaia horren inguruan, ez? Oraindik nik uste dut, bide luzea daukagula orokorrean jendarte bezala gai honen inguruan. Zen neurritan da normala edo ohikoa biktimak edo bizirauleak berak ez jakitea zer behar duen erreparaziorako? Sentitu duzue duda edo jakintasun hori egon ohi dela biktimen artean? Guke aztertu ditugun esperientziak normalan, ez eta esaten nuen bezala, ez da bakoitzak geure buruari egiten diogun galdera, ez? Normalean erreparazioa tortzen zaigu bakarrik burura orokorrean dinote,
burura tortzen zaigu arlo juridikotik datorren iruditeria eta reparazioa hitz egiten denean askotan joaten zaigu kalte ordainen inguruko horretara, kontzeptu bezala, baina ez dago horren beste landua beste erreparazio mota batzuk edo beste behar izan batzuk, ez? Eta, ez dakit, erreparazioak elementu edo osagai desberdina ditu, bebai, errehabilitatzea, zebetetzea, ez errepikatzeko bermeak, eta hoiek, igual kontzeptu bezala ulertu alditugu, baina gero bakoitzak berean, zelan bideratu daitezken plazaratu edo zein den nahia, edo horri, hausnarketa egitea, ez da, gure esperientzia izan da gehien askok, gehienak ez diotela bere buruari galdera hori egin, prozesuan ez bada izan, prozesua bideratu duten edo akonpainatu duten elkarte edo pertsonak, hori lagundu dutelako, ez? Gainera, beste ikaspen bat izan da bai, nola begiratu behar zaio, galdera hau egiten diogunean edo, begiratu behar da ere bai, indarkeriak berak, sortutako inpaktu edo eragin desberdinak biktima edo bizi daulearen ez? Eta hortik ere bai, gauza batzuk erreparazinak dira, baina beste batzuei igual ez digu heltzen, ez? Eta ez digu galdetzen zein inpaktu izan dituen, eta orduan non edo zelan erreparatu daiteken inpaktu desberdin guzti horietan, ez? Behintzat, igual ezin da bideratu, baina hausnarketa egitea ere oso garrantzitsua da. Honelako kontzeptuekin zein da definizio bat zehaztearen garrantzia? Ze irudipena da komeni dela gauzak garbi definitzea, horrela baizik ezin direlako ganonaz gauzatu eta exigitu, baina aldi berean minatzari garen ez gero eta nork berea duela jakitun, akaso komeni da alako terminoen, esaterako erreparazioaren definizioa bera ere zabala eta malgua izatea, ez? Bai, definizioak konplexuak dira eta erreparazioaren ere bai, ditugun adibideak edo markoak esaten duen bezala askotan dira araudienak edo horrela, baliogarriak izan daitezkenak, baina batzutan, igual ez du edo txiki geratu altzaizkigunak. Eta, erreparazioaren definizioak gain, garrantzitsutzat jo du edo ikusi dugu ikerketen arira, erreparazio prozesuaren definizioa, ez? Ez bakarrik zein hitz edo terminologia erabiltzen ditugun, baizik eta zein ikuspegitik burutu nahi diren, ez? Eta hausnarketa honek laguntzen du pixkat bebai mugak eta albideak ikusten, baina bebai prozesuetaz edo reparazio horretaz ahalduntzen propio egiten eta sujetu aktibo izaten, bai bizirauleak edo parte hartuko duten bizirauleak eta bai akonpainatuko duten pertsona, kolektiboak, elkarteak edo dana delakoak, ez? Azkenean gainera, hau ez dut esan hasieratik, baina guretzako garrantzitsua da aipatzea, guk asko ikasi dugula bai ikerketa honetatik, bai beste elkarte batzuekin eukindako hausnarketetan, bai, irakurritako beste esperientzia batzuk, baina gaur ikerketan agertzen dena igual bihar txiki geratzen zaigu, ez? Erreparazioaren kontzeptu ere bai definitzerak orduan, igual orain ditugun ideiak edo, bihar simpleak iruditzen zaizkigu edo konplexutasun handiagoz aztertze ditugu edo aurrera pausu batzuk eman ditugu. Beraz, aukera hori daukagu ere bai, ez? Eta horrekin, postu behar gara ere bai horrekin. Bai, justo behitu azimarra hori ere egin genuen txostenean ikusi genuelako zuek zenioatela, hau da argitalpena orain, ez da 2026an irakurtzen ari gara, 25aren udazkenean plazaratu zeniten, esanen dugu, baina hemendik urte batzuetara beste argitalpen bat etorriko balitz, ez da, eta beste nabardura batzuekin pozgarria litzateke, hau bide bat da, ez da, inondik ere hemen bukatzen den zerbait, eta denak gaude ikasteko, ez da, hortan egin zenuten azpimarra zuek ere, bai. Bai, ala da, eta, zorionez, ikasten jarraitzen dugu,
Eta adibidez erreparazio kontzeptua, nik, orain berri irakurtzen dudanean, baina hortik ikerketaren eta gutxira, beste kolektibo batzuek edo berregite kontzeptu erabiltzen dute, eta, gurera bai ekartzen dugu, ez? Igual erreparazioa oso terminologia normatiboa da, berregiteak beste kutsu bat izan dezake, askotan igual ez dira, gu behintzat ez gara, saiatzen gara ez izaten oso kategorikoak gauzak botatzen, ez? Baina bai, berriak dakarrena jasotzen, ez? Horrela bihar dugut, horrela darraigu ikasten eta barneratzen, ez? Baina, hori, gaur guk erreparazio erabiltzen dugu, egia da gu giza eskubideen eremuan asko mugitzen garela, eta, eta gure iturri asko izan dira Amerika Latinako kideak, araudietatik edo asko jaso dutenak ere, baina badaude beste terminologia batzuk edo beste hausnarketa batzuk, hori, esan bezala berregitearena, jaso egiten dugula, bebai, eta baliagarria iruditzen zaigula. Egin dezagun beste apunte bat hain justu terminologiari buruz, Joana, ez hainbeste erreparazio berregite kontzeptuen artean horri buruz, baizik eta, personei erreparazio prozesuetan barneratuak diren personei nola deitu, hori ere badago gogoetagai, eta zuek egin duzue, eta zuen txostenean, izatez, aukera diferenteak ikusi ditugu, nabarmendu nahian bezala, ez dela berdin biktima, biziraule, kaltea jasan duena, edo kaltea bizi izan duena esatea, eta berdin eraberean, ez da berdin erasotzailea esan, indarkeria gozatu duena esan, nabardurek ze garrantzi dute honetan guztian, zezuek aukera diferenteak plazaratu dituzu, ez da, mai gaineratu? Bai, guk jaso ditugu horre, aukera batzuk, izan direla ikerketetan jaso ditugun aukera, guk erabili ditugun terminologiak, esperientzia bakoitzean erabili izan dituzten terminologiak errespetatu ditugu, baina, bai azken finean terminologia horiek daukatena atzean, prozesuaren ikuspegia edo ikuspuntua zein denez. Eta, ulertzen da, biktima kontzeptua bai etortzen da arlo juridikotik gehiago, eta biktima kontzeptuak badauka horre, biktima bat egon ezkero eskubide bat urratu egin dela, eta orban horren arira joaten da, biziraule kontzeptua erabiltzen denean, batzutan nahia edo ikuspegia izaten da, biktima pasibo horren iruditeriarekin apurtu eta sujetu aktibo izatea bezala egotea, eta, jaso dugun beste izan dela erasoa jaso duena, ulertzen dutelako bebai, ez dela, izan dela, bizitzeko egoera bat, impactu batzuk izan dituena, baina ez dute rol estanko bat ez dela ulertzen. Eta gainera, rol edo gauzak eraldagarriak dira, bai egoera bizi izan duena edo jaso duena, eta bai erazoa eragin duena, horren eraldaketarako ulerkera bat dago edo, ez? Eta, badaude nabardura askoz ere sakonagoak eta gehiago, baina nola definitzen diren parte hartzen duten pertsona hauek, horrek ere bai askotan ze reparazio prozesu mota edo ze ikuspegitik burutuko duzun edo jasotzen da, ez? Testu ingurua kokatuta, esperientzetako batean eginen dugu azpimarra orain, murgilduko gara haietako batean, eta preseskionetan bide batez biziraule izena baliatu da gehien bat. Kintsugi izena jarri zenioten, Joana, tira osorik irakurriko dugu, Kintsugi bizirauleen akonpainamendu kolektiboa. Baina, deus baino lehen, zer da Kintsugi? Ea. Kintsugia, 100 urtetik gorako japoniar teknika. Apurtutako zeramikazko piezak urre hautsez erreparatzean datza. Orbainak disimulatu beharrean, balio berria duen bakarra den zerbait sortzen da.
Gure bizi esperientzietako batzuek orbainak uzten dizkigute, azalean ikus daitezkeenak edo ikusezinak. Batzuek, eskutatzeko eta bizitzen jarraitzeko ahal duten guztia egiten dute. Batzuek beren memoriaren eta historiaren parte direla erabakitzen dute, eta osatze prozesu bati ekiten diote. Prozesu bat. Erreparazioa gure hauskortasuna aitortuz, aurre eginez, bizirauteko hainbeste denboraz jarri ditugun maskarekin ezkutatzeari utziz. Bide hau ezin da bakarkakoa izan, beste emakume, gizon, jendarte, instituzioez babestua izan behar du. Indarkeria matxistak jasan ondoren biziraun duten emakumen erreparazioa irudikatzeko simbolismo ederra aurkitu zenuten kintsugian, zalantzarik gabe, Joana, hauskortasuna eta zauriak biztara edukitzea bera ere sendagarri izan daitekelako agian. Bai, simbolismo hau erabili izan dugu, askotan erabili izan da horretarako, ikusteko berregite prozesu hori pasa dela, hauskortasunaz haratago, orbainak estali beharrean eta gertatutakoaz lotxatu beharrean, esatea, aurrerako prozesuan ibilbidea egin dut eta orbainak izan baditut, baina simbolikoki izan da urreztuta, edo orbain horrek utzitako ikaspen guztiak argitara agertzea. Eta horregaitik, erabili genuen kintsugiaren simbolismoa oso adierazgarria delako, eta batean ere bai ikerketa honi deitu diogu orbain kolektiboak, pixkate hori, iruditeri horretan jarraitzeko pixkat. Egin dezagun alako sintesi ariketa bat esperientzia hau, erreparazio esperientzia hau laburbiltzen saiatzeko, zertan oinarritu zenuten esperientzia hau, izan ere, jakin badakigu eta esplikatuko dugu mugarri handietako bat zera izan zela, 2024ko otsailean Bilbon eginiko ekitaldi bat, hainbat emakumeren testigantzak jaso zenituzten hartan, eta eskakizunak egin ere bai, tinko gainera, Bilborroken, kalean. Ordean nola heldu zineten araño eta nondik Joana zein du honek jatorria? Mugarik gabe bezala, konpromiso ulertzen genuen bagenuela, kolektibo sozial bezala, reparazioaren arloan gure rola papela edo zer egitea, arlo horretan. Eta hortik helduta, hasi ginen, indarkeria matxista desberdinak bizi izan dituzten emakumeekin lanean, hasiera batean talde dokumentazioa egiten, pixkat bizi izan zituzten indarkerien inguruan hitz egiten, eta aldi berean erreparazioa edo zer izango zen erreparatzailea eurentzako hitz egiten. Dokumentazio hauek egin genituen indarkeria matxista desberdinak bizi izan zituzten emakumeekin. Batetik barneko etxeko langile migratuekin taldetxo batekin, beste batetik bikote edo bikote hoiaren indarkeria jasan izan zuten emakumeekin. Beste batetik jatorriko herrian edo migrazio ibilbidean indarkeria bizi izan zuten emakumeekin, hau berez taldean egin behar, baina kabukoan partartzaile bakarra egon zen prozesuan aldaketako egon zidelako, eta gero El Salvadorko emakume transek, hau dokumentazio hau El Salvadorren burutu zuten, baina gero prozesuan parte hartu zuten eta ibilbidea berdina zen. Eta talde txikietan, dokumentazioa egiten zen, azkenan zirela elkarrizketa espazioak, eta bizi izandakoa, baina bebai galdera egitea, eta zer da erreparatzailea zuretzat, eta espazio horiek oso esanguratsuak eta baliagarriak izan ziren, ze galderak maila individualen erantzuten zituzten, baina elkarrizketa kolektiboak zirenez, askotan besteari entzuteak ere zuretzako hori baliagarrian edo ez den hausnarketa ibilbidea izan zen. Hortik abiatuta, ikusi zen bizkat
plazaratu egin behar zela euren eskaerak edo eurek nahi zuten publikoki gauza batzuk azaleratu. Hortik etorri zen otsaieko ekimena, Kintsugiaren ekimen hau, horrela deitu geniona, non 9 emakumek mikrolibrea zuten eta eurek plazaratu zuten denbora mugatua hori bai, zen muga bakarra, batzuk zein indarkeria bizi izan zituzten kontatu zuten gehiago, beste batzuk zein zer litzateken erreparatzaile eurentzako, beste batzuk exigentziak edo eskaerak luzatu zituzten zuzenean, eta horre prestaketa bat egin genuen eurekin, ia zelan nahi zuten egin, zer egin nahi zuten, eta formatua eta dena eurekin prestatu genuen, eta hor eurek hitza zuten, eta publiko bezala instituzioak eta eragile sozialak geunden gure rola hor entzutea zela eta botatakoa jasotzea, eta pizkat gure ardura jabetzea. Eta hortik jarraituta, hurrengo prozesua, hori izan da, igual ekimen oso ikusgarria, baina prozesua luzeago izan da, eta ibilbideak jarraitu du, eta emakume hoiek, batzuk, hor amaitu zuten euren parte hartzea, horrela erabaki zutelako, egoera personal desberdinengatik, edo nahi desberdinengatik, eta bi emakume talderekin jarraitu genuen hausnartzen zer zen erreparatzailea eurentzako, eta orduan eskatu zituzten prozesua jarraitu dugu akonpainatzen euren eskaera batzuk. Karo, beti ere, gure gaitasunekin, hau da, eskaera batzuk ezin genituen burutu edo guk behintzat akonpainatu, baina, eta bat izan da, jabetze eta alduntze prozesu bat akonpainatzea, gero Eusko Legebiltzarreko berdintasun taldean eskaera batzuk eraman dituztela, eta prozesu horretan akonpainatzea. Eta beste prozesua izan da, sententzia judizial desberdinen azterketa bat eginda, eta gomendio batzuk nola, sententzia horien nola ikuspegia ez den aproposa izan, eta nola izango litzaken erreparatzaileagoa guzti hori, eta bideratu eginda bebai, arlo judizial eta polizialeko pertsona desberdinei ez, pizkate bai, gomendioak ia jasotzeko. Eta, horiek izan ziren eurek aukeratutako ibilbideak, eta guk akonpainatu genituen gure muga eta nahiekin. Algenuen oberen. Zure hitzak adituta joana, bi ideia besteak beste atera genitzak ez da batetik, zeinen beharrezkoa izanen zuten biktima biziraule edo indarkeria jasandako emakume eta identitate hauek guztiek halako erreparazio prozesu bat, bestalde baita ere agerian gelditzen da, kasu batzuetan behintzat, halako prozesuetan izan ditzakela norberak ere gora bera asko, ez da nekeza izan daitekela, nekeza esfortzu handi bat eskatzen du, are gehiago askok pairatzen dutenean aldi berean batzutan indarkeria instituzionala, alegia prozesuak, gogorrak ere izan daitezke, eta hori ikusi izanen duzu ez duk askotan. Bai, argi dago, indarkeria matxisten prozesua gogorra direla, eta reparazio prozesuak ere bai, kontuan izan behar direla oso prozesu, luzea, gogorrak, eta baliagarriak izango direla, baina ez direla errazak edo simpleak, ez? Eta, guk akonpainatu genituen emakume guzti hauek berez, indarkeria mota desberdinetan, indarkeria mota desberdinak hitz egiten zituzten, baina indarkeria instituzionala oso mahai gainean zegoen kasu desberdin guztietan. Eta, hori bai aipagarria da, ez? Eta gero, arlo sozialera ekarrita ere, ez da bakarrik indarkeria instituzionala, bakoitzak gure buruaren hausnarketa egin behar badugu ere bai, sozialki ere zer rol edo zer egiten dugun, ez? Askotan hitz egin da ere bai, nola adibidez, ekimenak,
aitortza sinesgarritasunerako edo oso baliagarri izan zen, oso erreparatzailetzat jo zuten, parte hartu zuten emakumeek, eta aitortza eta sinesgarritasun hori bebai arlo sozialetik zetorren, ez bakarrik, bebai ikusi behar dugu zer egiten dugun jendarte bezala, ez? Eta gero bestetik, ibilbidean, bakoitzari, danoi bezala, gauza asko pasatu zaizkio, baina ibilbideak abandonatzea edo batzutan, igual ez direlako nahi, zure nahiak bezain beste betetzen, edo espektatibak edo, hori bebai ikasi dugu espektatibak argi ustea edo mugatzea edo prozesuek noraino iritsi daitezken argi eukitzea, baina gero bebai oso ikaspen bat izan da, oso zaila edo gogorra izaten dela askotan, ibilbidean indarkeriak darraien bitartean, indarkeria egoerak darraien bitartean erreparazio prozesua bideratzea posiblea da, igual atal batzuk baina beste batzuk oraindik igual ez dira erreparatu, edo ez da momentua, edo gora bera asko egon daitezke oso zailak direnak integratzea edo lantzea. Eta, beste 11 gauza, ez? Azkenean nekea eta... Balintza materialak alde diren edo ez, horri ere erreparatu beharko zaio, jakina. Hori da, balintza materialak, egoera personalak, familiarrak, eta gauza asko daude hor, oso zailak direnak, eta gero bizitza, nahiak, prozesuetan aldaketa asko egoten dira ere bai aldaketak dinote espektatibenak, desioenak, nahienak, aurrera pausoak eta atzera pausoak, eta prozesuak horrela dira, ez? Eta malgutasuna egon behar da, eta hori presente izan behar da ere bai, ez? Bizitza aldakorra dela, eta alduntze prozesu batean ere bai aldaketak daudela, eta hori ere bai kontuan izan behar da, ez du nahi irakurketa negatiboa geratu deien, baizik eta positibotzat ere bai jotzen da, ez? Baina, aldaketak horre egoten dire, eta batzutan ere bai gelditu egin behar da, gero aurrera jarraitzeko. Joana, zure hitz hauekin eta bide batez nabarmenduaz zeinen importantea den bai malgutasuna noski, bai dokumentazio hori ere egin duzuelako, baina baita ere batez ere komunitateak honetan guztian egin dezakeena, ezta? Prozesu hauek komunitatearen babesa izanik askoz, ez dakit, egingarriagoak izan daitezke guztionzat, eta beraz norberak alegia guk edo akonpainamendua egin nahi dugun guztiok egin dezakegunari begiratzea ere, hori badugu egitekoen artean. Joana Etxano, honekin egin dugu hurbilketa bat, kintsugi esperientziari buruz eta oro barzuk eginiko lanketari buruz gehiago jakiteko, beste batera ginen dugu salto segituan, baina aldez aurretik eskerrik asko, hitz esplikazio argibide hauek guztiak emateagatik. Joana Etxano mugarik gabe elkarteko kidea, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Ni esker zuri tarte honengatik eta egiten duzuen lan guztiagatik, Joana. Mi esker zuei ere bai, espazio hauek hausnartzeko espazio hauek albiditza gaitik. Eskerrik asko. Ni esker zuri. Berria FM. Berriako podcasten lista. Berria FM. Aipatu dugu dagoeneko. Mugari gaberen txostenean jasotzen den beste kasu batera egin nahiko genuke jauzi orain. Orbain kolektiboak eta erreparazio integrala ulertzeko moduan mugarri bihurtu den istorio batera. El Salvadorko Manuelaren kasura. Istorio latza da Manuelarena, baina ezagutaraztea merezi duela uste dugu, eta txostenen jasotako dokumentaziotik abiatuta, patxadaz eta errespetuz jasotzen saiatu gara. Manuela izeneko emakume baten historia dau. Tira, Manuela izeneko batena ez. Manuela ez izena baita, eta hain zuzen, litekena da detaile horrek dagoeneko agerian ustea zerbait. Babes premia bat, bai, behintzat. El Salvadorkoa zen Manuela, landa eremukoa. Bi seme zituen eta bazuen bikotekidea ere, baina hura etxetik urrun bizi zen. Estatu Batuetara migratu eta urte luzez ez zuten erdietxiarekin hitz egitea. Hau da, funtsean Manuelak bere gain zituen etxeko ardura guztiak, bera zen buru, eta karga horrekin egin behar zuen aurrera,
naiz eta hori gutxi balitz osasunez makal zebilen. Lepoaldean kozkor batzuk atereak zitzaizkion, baina osasunetxean ez zuten bat ere ahaleginik egin diagnostiko zehatz bat aurkitzeko. Analgetikoak hartzeko agindu eta aurrera, gastritisa izanen zuelakoan. Etxean, familiak ez zuen edateko moduko urik eta ibaia jotzen zuten arropak garbitzeko ere. Eta bertan izan zuen Manuelak, halako batean, zorigaitz errenkada bati hasiera emanen zion istripua. Ibaira erori zen. Manuela gainera haurdun zegoen ordurako. Ibaira erori eta biharamunean, 2008ko otsailaren 27an preseski, pelbiseko eta abdomeneko min handia sentitzen hasi zen, eta hurbil zuen komun batera joan zen ahal bezala. Bertan, larrialdi obstetrikoa izan zuen, eta halabeharrez, umekia kanporatu eta konortea galdu zuen, kolpez. Ordutik aurrerakoetan ere, iluna da kontua. Familiak hala moduz, ahal bezala eraman zuen ospitalera Manuela, eta alere, iritsitakoan ez zuten hartatu ere egin. Kontrara, galdekatu eta galdekatu aritu ziren. Abortatu izana egotzi zioten Manuelari. Eta jakina, hori bera ezin da ulertu El Salvadorren abortu eskubideari loturik indarrean zegoen eta dagoen legediari erreparatu gabe. 1998tik herrialde horretako kode penalak abortu guztiak zigortzen ditu. Edozein egoeratan egindako abortuak zigortzen ditu. Besteak beste, argudiatuta enbrioia gizakia dela kontzepzioaren unetik beretik. Osasunez larri zelarik eta abokaturik gabe, are agindu judizialik gabe, atxilotu egin zuten Manuela, eta 30 urteko kartzela zigorra ezarri zioten homizidio delitu larriagotua leporatuta. Ofiziozko abokatuak ez zuen helegiterik jarri. Ia urtebetera, Hodgkinen linfoma diagnostikatu zioten Manuelari, baina berandu eta modu irregularrean tratatu zioten. 2010ko apirilaren 30ean hil egin zen. Hau dugu beraz, Manuelaren historia latz eta tristea. Baina ez gaur amaitzen, izan ere, egun horretatik 2010ko apirilaren 30etik aurrera gertatutakoa ere kontatu nahi genizueke gaur. Alegia, Manuelaren erreparazio prozesua. Urrats erabakigarriena El Salvadorko 3 eragileren ekimenez gauzatu zen orduan. Abortuaren despenalizazioaren aldeko elkarteak, tokiko garapenerako kolektibo feministak eta ugalketa eskubideen zentro kasua giza eskubideen batzorde interamerikarrean salatu zuten. Eta ondorioz, 2021aren bukaeran giza eskubideen gorte interamerikarrak erruduntzat jo zuen El Salvadorko estatua, Manuelari hainbat eskubide urratzeagatik. Askatasun personalerako eskubidea, bermen judizialak edukitzekoa, legearen aurrean besteen berdina izatekoa, bizitzekoa eta osotasun personala, bizimodu pribatua eta osasuna izateko eskubideak. Eta haren familiari osotasun personalerako eskubidea urratzeagatik ere jo zuten erruduntzat estatua. Beraz, berandu, oso berandu, baina jaso zuen justizia Manuelak. Eta epai horren ondorioz, kasuan mundu osoan zabaldu zen eta mugarri garrantzitsu bat ezarri zuen. Entonces, a raíz de esa sententzia horren ariran, guk emaitzan ikusi genuen onuretako izan zen preseski ura izan zela lehenbiziko aldia zeinetan El Salvadorreko estatuak onartu zuen larrialdi obstetrikoak pairatu edo abortuak dauzkaten emakumeak kriminalizatzen ari direla. Horregaitik, sententzia honek sekulako esperantza sentiarazi zigun guri, eta izatez, honako hau esan izan dugu zarritan, Manuela justizia eta itxaropena da. Lehenbiziko urratz bat izan zen. Giza eskubideen batzorde interamerikarrak lehenbiziko aldiz onartu zuen alakorik El Salvadorren. Corte Interamericana reconociera, ¿verdad? En El Salvador que se estaban criminalizando las mujeres. Abigailen ahotsa da ondoan aditu duguna, gaztelaniaz mintzo den hori. Manuelaren kasuko abokatua dugu. Abigailek nabarmendutako horixe bera izan zen erreparazio prozesuaren mugarri garrantzitsuena agian, baina ez zen horretara mugatu. Aipatutako 3 elkarte horiek izan ziren prozesua gidatu zuten eragile nagusiak eta hainbat ardatz jorratu zituzten. Besteak beste, familiarentzako akonpainamendu psikosoziala, komunitarioa eta legezkoa garatu zuten,
Gizartean kasuaren inguruko zabalkundea eta sentsibilizazioa landu zuten, komunikazio eta intzidentzia politiko zein sozialeko estrategia bat garatu zuten, gizartean kasuaren inguruko iruditegia aldatzeko lan komunitarioa egin zuten, eta Manuelaren kasuaren behatokia sortu zuten, auziari zein epaiari zabalkundea emateko eta hura betetzen zela zaintzeko. Eta hori dena kontuan hartuta, horri guztiari esker, erreparazio prozesua integrala izan da. Horixe azpimarratu dute, hain zuzen ere, mugarik gabeko kideek beren txostenean. Kasua aztertzeko Manuelaren senideak eta 3 elkarte horietako kideak elkarrizketatu dituzte, mugarik gabe elkarteko kideek, eta epaia eta behatokiko dokumentazioa ere aztertu dute. Eta nabarmendu bai, erreparazioa ez zela soilik juridikoa izan, eta kontrara integrala izan zela. Familiaren alduntzea, estigma sozialaren haustura eta Manuelaren izena garbitzea ere bilatu zutelako. Gainera, kasua ez zuten tragedia individual gisa ulertu, El Salvadorren emakume pobre askok pairatzen duten egiturazko arazo baten adibide gisa baizik, komunikazio eta aliantza estrategiak ere funtsezkotzat jo dituzte eta prozesuak aurrekari historikoa ezarri zuela berretsi. Lehenbiziko aldiz El Salvador zigortua izan zelako emakumen kriminalizazioagatik. Hori da. Hau da laburpena, gutxi gora bera, ongi jaso izana espero dugu, benetan fuertea baita gertatu zena, baina geroko prozesua aintzat hartzea ere oso garrantzitsua iruditzen zitzaigun. Eta tira, hau zen, beraz gaur kontatu nahi genizuena, listo ez, Uxue, isilduko gara. Bai, ez esanen nuke, gainera susmoa dugu batzuetan isilune tarteak zabaltzea ere komeni izaten dela, hain justu ere aditutako horreko jartzun egin dezan gure barrenetan, ez da, gogoetarako, beraz bai. Saiatu gara, mugarik gabeek egindako lanaren zertzela da batzuk ematen, baina guk kontatutako baino asko zabalagoa da egin duten lana horregatik, nahi duenak eskura du txosten osoa, mugarik gaberen webgunean. Hori ere esanen dugu. Horixe. Onaino Berria FM-ren 101. saioa, eta aurreko guztietan bezala, plazer handia izan da, Uxue, zurekin mikrofono hauek partekatzea, eta plazer erraldoia izan da entzule mikro hauen bitartez zuen ganaino iristea. Mila esker zuriane, mila esker denoi, 15ean behin horregoteagatik eta badakizue, hemendik 2 astera itzuliko gara, 102. Berria FM-rekin. Ordura arte, agur. Agur, musu bana.